Martxoak 8, Izaskun Landai daukagu gonbidatu nagusi. Halaxe da bain ere, atarikoan ere esan dugu, eguneroko borroka bat berdintasunarena bereziki biztaratzen den eguna dela martxoaren 8. hau, eta gainera aurtengo martxoaren 8. hau pixka desberdinagoa izan liteke arrazoi bategatik, eta da pasaden ostegunean Gasteizko Legebiltzarrean berdintasun lege berria, onartu berritan datorrela, ez da? Eta Izaskun Landaiari buruz galdezka hasi nahiko nuke elkarrizketa, Landai Andrea, egunon ongitorri Euskal Telebistara. Egunon, Iban. Emakunderen zuzendaria. Ze hobetuko du bereziki pasaden ostegunean Gasteizko Legebiltzarrean onartu zen berdintasun lege horrek? Bueno, nik uste dut tresna estrategiko bat izango dela aurrean ditugun erronkei erantzun egokia emateko, ez? Egun edo indarrean zegoen 2005 legea aitzindaria izan zen, batez ere emakumeen kontrako indarkeriari aurre egiteko berdintasun politiketatik egin behar zala argi esaten zuelako, hori zegoen filosofian, hori mantentzen jarraitu da, aldatu den lege berrian, eta batez ere, aprobetsatu da unea, berdintasunaren esparruan, aurrera egiteko eta identifikatuta zeuden erronkei aurre egiteko, hobetzen hainbat esparru, eskidetzaren esparrua, zaintzaren esparrua, enpresetan egin behar den lanaren inguruko esparruan ere hobekuntzat zertatu dira, eta gero beste alde batetik emakumeen kontrako indarkeriari begira, hor prebentzioan eta atentzioan ere, beste neurri batzuk martxan jarri dira, batez ere Istanbuleko hitzarmenarekin lerrokatuta egoteko, ez da? 2005 urtetik ona, gauza asko aldatu dira, legedia aldatu da, adibidez seme-alabak biktima zuzenak izatera pasatu dira, eta guzti hori egokitu behar genuen, esan dodan bezala, erronka berriei erantzun egokia emateko. Eta zentzu horretan kalte ordainak ere bai, nolabait ere, edo laguntza bai bintzat, umezurtz gelditzen diren aurrori, ez da? Bai, aurre ikusita dago memoria ekonomikoan horrelako diru laguntza bat martxan jartzea, eta hori da asmoa. Legea behin indarrean dagoenean, dekretu bat prestatuko dugu diru laguntza horiek arautzeko. Gakoa jakina, emakumeak ahalduntzea izango da beti, baina indarkeriari buruz ari zinen hizketan eta lege horrek gainera izenean bertan ere badakar aipamen espresoa, ez da, emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna eta indarkeria matxistarik gabe bizitzeko lege bat dela dio lege horrek. Indarkeria kasuen antzemate goiztiarrari begira, hor zen lan egin behar da, edo ze mekanismo berri ezarriko dira? Hor argi dugu, aurreko esperientzia kontuan izan da, prebentzioa ezinbestekoa dela, eta hasi behar garela kontuan izan da egiturazko arazo bat dela, eta erroan berdintasun eza dagoela, berdintasunean oinarritutako gizarte bat eraikitze aldera, ezinbestekoa da, adibidez, eskidetza esparruan, gazteekin, ulertu dezaten harremanak berdintasunean, errespetuan, oinarrituta egon behar direla, eta eskidetza eta hezkuntza munduaz gain, hor formakuntza ere, profesionalen formakuntza ezinbestekoa da, egiten dituzten interbentzioetan, azkar identifikatzeko horrelako egoerak, ez? Eta zentzu horretan, emakundetik jabetuz programa bultzatu dugu, horre, interbentzioan parte hartzen dituzten profesionali zuzendutako formakuntza da. Nortzuk dira? Izango dira poliziak, izango dira osagileak, izango dira irakasleak? Danetarik dago. Langile sozialak, erizainak, medikuak, danetarik dago. Eta gainera oso ondo baloratua dago, ez bakarrik pilu ikasten dutelako, eta euren interbentziorako estrategia berriak ikasten dituztelako, kontuan izan behar dugu normalean egoerak oso zailak izaten direla. Eta egoera bakoitzanik esango nuke diferentea dela, zeren eta emakume bakoitzaren errealitatea ere diferentea da. Eta guzti hori kontuan hartu behar da. Baina oso ondo baloratzen dute ez bakarrik tresna berriak ikasten dituztelako, baizik eta euren arteko elkarrizketa sortzen dalako. Hau da, sistema ezberdinen arteko elkarrizketa eta zein garrantzitsua den euren arteko koordinazioa eta elkarlana, ez? Eta hor, bide bat egin da eta horretan jarraituko dugu. Gainera legeak ere aurre ikusten du formakuntzaren inguruan sakondu behar dela
formakuntza hori etengabekoa izan behar dela, hasieran, baina gero sakontzen joan behar garela, ez? Eta, hori da, indartuko dugun tresna bat, interbentzio hori alden eta onena izateko. Berdintasun lege bati buruz ari gara, 2005ko azuk esan duzu aitzindari izan zela orain 2022 urtean etorri da, haren egokitzapen bat, egungo protokoloi eguneratu, zuk ondo esan duzun bezala, baina berdintasunean pausoak ematen diren bakoitzean, eman nahi de bakoitzean pausoren bat, erresistentziaren bat agertzen da, antzematen da, hau? Bai, historikoki horrela izan da. Berdintasunean aurrera goazen guztietan kontrako jarrerak azaleratzen dira. Eta oraingoan ere argi dago hori gertatzen ari dela, ezta? Badaude hainbat diskurtso zalantzan jartzen ari direnak, berdintasunaren garrantzia eta beharra gizarte demokratikoagoak lortze aldera, ez? Hor daude ultraeskuindarren diskurtzoak, ez da? Emakumeen kontrakoak, indarkeria existitzen denik zalantzan jartzen dutenak, berdintasunaren kontrakoak direnak, eta hori gertatzen ari da ez hemen bakarrik, baizik eta Europa eta mundu osoan zehar, ez? Eta, orain gainera, krisi egoera batean gaude, COVID-19 eragina izan du, emakume eta gizonengan eragina diferentea, eta Simone de Beauvoirrek esaten zuen bezala, krisi bat nahikoa izango da, lortu dugun guztia, bertan bera usteko edo zalantzan jartzeko, ez? Gasteizko Legebiltzarrean, muturreko eskuina zizketan badago ordezkari bat, muturreko eskuinarena, eta bozketan berdintasun legearen aurkako boto bakarra, abstentzio aldetik kritikak egon ziren, baina kontrako boto bakarra Voxeko ordezkariak eman zuen, eta gizonezkoen gana ere diskriminatzailea zela, edo dela, esan zuen lege hau. Zuk ari ze esango zenioke pertsona horri, legebiltzarkide horri? Ni legebiltzarrean egon nintzen momentu horretan eta egia esan oso larria iruditu jatan berak esandakoa. Larria eta benetan arduratuta nago diskurtso horiekin, zeren eta lortutako adostasuna uste dut euren diskurtsoekin apurtzen ari dela, ez. Eta horrek bere eragina du berdintasunean aurrera egin ahal izateko. Ez dut, larria iruditzen zait diskurtso, berak botatako mezuak eta esaten dodan bezala, Espainia mailan, Europa mailan eta mundu osoan horrelako diskurtsoekin luzatzen ari direzen berdintasunaren kontrako mezuekin. Emanu Kundek urtero kanpainaren bat dakar, iazko oso gogoan daukagu, zaintzari begiratzen ziolako, ez da? Izurriteak oso ageriko utzi zuen, baina normalean ezkutuan egon izan den, edo bintzate Izurriteak asko azaleratu zuen gai bat izan zen, zaintzarena, baina ezkutuan egon izan den realitate bat, ez da? Aurten berriz, emakumeek eta edertasun estandarren inguruan, jasaten duten presioari buruzko kanpaina bada, eta hor bat agertzen da bertan, eta galdera ere egiten du kanpaina horrek, benetan, hau da guretzat nahi duzuena, alegia behartu beharrote gaituzu estereotipo guzti horiek jarraitzera, emakumeok hori galdetzen du kanpainak, baina arazo hau ez da bat ere berria, ez? Ez, hau identifikatuta dago aspalditik, ez da, eta egia da zaila zala mezu hau kartel batean edo 20 segunduko kuña batean edo 20 segunduko spot batean islatzea. Baina uste dut lortu dugula eta beharrezkoa zen. Ez da emakumeak eta neskak izugarrizko presioa jasatzen dugu gure gorputz eta itxuraren inguruan. Eta, nahi diegu gure neskei beste etorkizun bat eskaintzea. Eta horretarako mezua luzatzen diogu gizarte osoari. Zeren eta guztiok egin dezakegu zerbait presio horretatik libre bizi daitezen, ez? Gure neskato horiek. Nola eragiten du? Bereziki gazteengan pentsatzen dut, ez? Bai, kosifikazio horrek, hipersexualizazioak, gorputz perfektuaren bila horrek,
eragina du euren askatasunean, baina batez ere osasunean ere, ezta? Hor ezagutzen ditugu anorexia eta elikadurarekin dauden hainbat gaixotasun presente daudela neska gazte askoren, ez? Artolazabal sailburuak oso larria edo gogorra den hitz batera erabili zuen prentsaurrekoan, ez? Deshumanizazioa, ez? Pertsonen deshumanizazioa. Bai, eske azken finean horrelako mezuekin deshumanizazio horretara jotzen dugu eta horrek izugarrizko kaltea egiten du eta gainera emakumeen kontrako indarkeriaren alde egiteko ere aukera ematen du, ezta. Europako Legebiltzarrak ere argi esan zuen bere garaian, ez? Horrelako hipersexualizazioak edo nesken sexualizazioak norberaren auto edo kosifikazioan eragiten du eta gero horrek indarkerian ere bere eragina du, ezta. Orduan, uste dugu gai honen inguruan hausnarketa egin behar dugula, guk mezua luzatu diogu gizarteari, protagonistak neskak dira, eurek injustizia honetaz konturatzen dira eta galdera hori luzatzen digute, bakoitzak esan dodan bezala gure esparrutik, aldugun guztia egiteko presio hori albo batera usteko eta beste motatako mezuak luzatzeko gaztei aske izan daitezen. Okerrena da, ematen duela oso gauza kulturala dela eta oso gauza errotutakoa dela, ez? Nola IES egin kurpilo horretatik, galdera horrentzat bada erantzunik, eziketa izango ziurrenera, ez da, legean bidetik da zerbait egin diteke, edo oso zaila da, esparru hori ikutzea. Bai, azken finean, berdintasunari buruz hitz egiten dugunean, edo emakumeen kontrako mota ezberdinei hitz egiten ari garenean, erroan dagoena da berdintasuneza eta badaudela hor iritzi batzuk, balio batzuk, horrelako jarrerak bultzatzen dituztenak, ezta? Eta balio horiek, sinismen horiek dira aldatu behar ditugunak. Badakigu hori oso zaila dela, ezin dela gauetik egunera egin, baina erabakiak ez hartzea, gai honi buruz fokoa ez jartzea, erantzukizun falta bat da, ezta? Horrexegatik, hausnarketa sakona egin behar dugu eta bakoitza gure eremutik gai honen inguruan zer egin dezakegu pentsatu, ez? Adibidez, ez dakit, WhatsAppen bitartez, mezu konkretu batzuk luzatzen ditugunean, hor gabiltza emakumeen kosifikazioa indartzen. Hori guztiok egin dezakegun zerbaita eta oso erraza, kate hori eten, adibidez. Gure gizarte zein neurritaraino da berdintzalea, ez? Hori, jende askok bere buruari ingo dion galdera izango, da ni badakit indize asko duela, baina bat bintzat ekarri behar nuen, eta Europako berdintasun indizeak bintzat dio, Euskal Autonomia Erkidegoak, 100 puntuko indize horretan, 71 puntuko maila lortzen duela. Ez ala apal xamarra, 100 puntutik 71. Bueno, nik esango nuke, indize hori kontuan izan da, iparraldeko herrialdeak hor ditugu aurretik, baina Euskadi dago estatu eta Europako bataz-besteko datu horren aurretik, ez? Egia da asko dugula egiteko oraindik, indize horrek horrela adierazten du, baina nik ere balioan jarriko nuke bagindako lan guztia, ez? Zeren eta zuk esan dozun bezala, berdintasunean aurrera egiten dugunean ez da modu naturalean ematen den zerbait, baizik eta atzetik izugarrizko lana egondalako alde ezberdinetatik, mugimendu feminista, elkartetatik, gizarte osatzen dugun pertsonengandik, instituzioetatik, eta hori da behar dana, ez? Hau talde lana da eta guztiok gure espazioetatik bultzatu egin behar dugu berdintasun hori lortzeko. Oraindik esan dozun bezala 71 puntu ditugu indize horretan, horrek adierazten du aurretik asko dugula egiteko, eta espero dugu martxan edo onartu den lege honek ere aukera ematea abiadura hau, berdintasunaren aldeko abiadura hau areagotzeko. Beijing orain dela 25 urte pasata onartu zen, horko deklarazioan hainbat helburu
jarri ziren mahai gainean, ikusi da oraindik ez direla helburu horiek lortu, eta behar duguna da abiadura hori, berdintasunaren aldeko abiadura hori areagotzea. Eta horretarako, legeak tresna importanteak dira, legearen modifikazioa tresna importantea da, baina guztion ekarpena behar izango dugu bakoitza gure eremutik edo esparrutik. Berdintasunezaren adierazpiderik ankerrena indarkeria da, horretan ez dago zalantzarik, eta hilketak ere gertatzen dira, Euskal Herrian tuteran, urtarrilaren hasieran egon zen hilketa matxista bat, baina egunerokora begiratuta, 5.000 lagun inguru babespean edo zaintzapean bauzka ertzaintzak behintzat Euskal Autonomia Erkidegoan. 5.000 emakume, hori populazio guztiaren ehuneko 0,25 inguru bada, ez dira 2-3, 5.000 dira, ez? Hori zea dira ezten. Eta horiek dira salatzen dutenak. Pentsatu behar dugu, aditu guztiek esaten dutela, kopuru bat dagoela horri izkutuan. Emakumeen kontrako indarkeriaz berba egiten dugunean, ez dakit, mendi izoztuaren goikaldea dala ezagutzen duguna. Badaudela oraindik izkutuan dauden hainbat kasu. Horrexegatik beti esaten dugu, ezinbestekoa dela egoera horretan dauden emakumeak gizartearen babesa, instituzioen babesa, guztion babesa, sentitzea ezinbestekoa dela. Euren kasuak jakinaren gainean jartzeko eta profesionalen laguntzari esker edo laguntzarekin ibilbide bat bilatzeko. Emakume bakoitza bere egoera propioa da, hemen ez du balio guztiontzako errezeta berbera, bakoitza du ditu bere berezitasunak, bere egoera konkretua da, eta horrexegatik ezinbestekoa da profesionalek ondo aztertzea egoera bakoitza irtenbide bat emateko adierazten. 5.000ko multzonetan talde kolektibo definiturik badago zaurgarriagoa dena emakumeen artean, beste batzuk baino? Bueno, horre pasadan urteko azaroaren 25ko kanpaina kontuan izaten badugu, hor daude adineko emakumeak, adibidez, garai batean sozializatuak izan zirenak, adibidez, senarrei eskatu behar zieten baimena ia guztirako, edo lanera joateko, edo atzerrira joateko, gainera garai hartan emakumeen kontrako indarkeria esparru pribatuan kudeatzen zen. Bueno, egoera horretan edo indarkeria jasaten duten adineko emakumeek, normalean zailtasun gehiago dituzte egoera hauek salatzeko. Zeren eta egoera garai horretan sozializatuak izan ziren. Horrexegatik, adineko emakumeek eurek izan ziren adibidez kanpaina horretan, euren testigantzak oparitu zigutenak, ez? Eta euren helburua zen, egoera horretan dauden beste emakumei heltzea, euren kasuak profesionalen esku jartzeko, baina hau oso zaila izan da kontuan hartuta, guk ere prestakuntza berezi bat prestatu dugu, edo aurkeztu diegu profesionalei, horrelako egoerei erantzun egokiena emateko kontuan izan da oso zailak direla adibidez, adin horretako emakumeek euren egoerak salatzea. Eta gurean gero eta ohikoagoak diren kolektiboi begira, migratzaileak esaterako? Bueno, horre eurekin izugarrizko lana egiten ari da. Emakume migrantek eurek inoz kontatu didate, batzuk herrialde batzuetan bizi zirela, non emakumeen eskubideak ziren onartzen, ez? Eta ona etorrita konturatu direla eskubideak dituztela, bizi izan zituzten egoera batzuk emakumeen kontrako indarkeriarekin zerikusia duten egoerak direla, eta alduntzen ari dira, eta egoera horiek ere, gero eta gehiago salatzen ari dira, ezta? Ezinbestekoa da, emakume migratuekin, egoera zaurgarrienetan dauden emakumeekin, diskapazitatea duten emakumeekin, lana egitea, eta horrexegatik intersekzionalitatea
kontuan izatea ezinbestekoa da, ze emakumeak oso anitzak dira, eta emakumeen kontrako indarkeriari buruz berba egiten ari garenean, hori, emakume oso anitzetaz berba egiten ari gara, bakoitza bere berezitasunak eta bere beharrak dituenak, eta guzti horiek kontuan izaten ahalegindu behar gara, ez da. Ostiralean Maria Solana izan zen gurean, gero Abeire Nafar parlamentaria eta biok emakume, biopolitikari ere bai, eta bide horretatik egin zen Maria Solanak galdera, Landai Andrearentzat entzun. Zein uste duen badela emakumeok egiten aldiogun ekarpen nagusia politikari, eta horren arabera zenbateraino den beharrezkoa emakumeon parte hartzea politikan, berak badu jakituria, badu esperientzia honetan, eta oso importante iruditzen zait horrelako iritzi bat ematea eta entzutea bere ahotik. Bueno, bai, nik uste dut argi dagoela gero eta emakume gehiago gaudela politikan, eta hori aberasgarria da, ez bakarrik politikarentzako, baizik eta gure gizartearentzako, ze politika esparruan gure gizartean dituen, eragina dituen erabaki asko hartzen dira, ezta? Eta horre beharrezkoa da emakumeak egotea, emakume feministak egotea, beste ikuspegi eta beste konponketa batzuk eta beste proposamen batzuk maiganean jartzeko. Hau esan da, argi dago baita ere politika oraindik androzentrikoa dela, gizonek egina, eta nik esango nuke gizonentzako hein handi batean egia da. Bereziki, lehenengo lerroan, ez? Bai. Lehendakaritzak, foru aldundiak, alkatetzak ere laurden bat dira emakumeenak herri eta hirietan, Euskal Autonomia Erkidegoa zari naiz, ez? Hor, oraindik ere, inertzia bat irauli beharra dago. Bai, arrakala esparru guztietan ematen da, eta politikan baita ere. Egia da, gauzak aldatzera doazela, emakumen parte hartzea gero eta handiagoa dela, ez dakit adibide bat jartzearren legebiltzarrean hasieran ez zeunden ia emakumerik. Orain, erdia baino gehiago. Erdia baino gehiago. Orduan, aldaketak emoten gabiz edo emakumeen parte hartzea handiagoa dago, baina oraindik asko dago egiteko batez ere, politika egiteko beste modu bat uste dut dagoela, eta feminismotik hori lortu daitekela, eta feminismotik politikan edo feminismoa politikan txertatuz, egiteko modu barri horiek azaleratzeko aukera emango. Politikaz ari gara, baina genero ikuspegia ze beste esparrutan falta da berezik. Non ikusten duzuzuk hemen genero ikuspegirik ez dara bilte, esparru konkretu honetan? Nik esango nuke zoritzarrez berdintasun eza esparru guztietan ematen dela, beraz, genero ikuspegia esparru guztietan txertatu beharra dago. Egia da, batzuetan, horrera gogoazela, edo ez dakit, pausu nabarmenagoak eman direla, baina ia guztietan emon behar dira. Ez da, kultur esparruan, kirol esparruan, enpresetan, guztietan, gainera genero ikuspegia txertatzeak, bikaintasunarekin guztiz lotuta dago, ez da? Zeren eta beste konponketa batzuk eta beste barazoi, beste soluzio batzuk emateko aukera ematen dizu, ez da? Eta berrikuntzarako ere aukera bat da genero ikuspegia txertatzea. Oso paradogikoa baita ez, unibertsitatean eta goi tituladunen artean emakumea direla orain gehiengo, baina gero enpresetara behira jarrita, erabakitze egunetan, administrazio kontseiluetan eta Espainiar estatuko enpresari gaundienetara begira. Uste dut, ondoen dagoena Iberdrola dela, eta 10-etik 4 kontseilari ditu emakumeak, ez? Eta erdirare ez da iristen. 4-en bueltan, 40-en bueltan, berdintasuna hortxe legokela esan liteke, ez da? Edo esaten da, neurri moduan. Baina honenak ere ez du betetzen erdira iriste, ez da? Bai, horre izugarrizko erronka dugu aurretik, ez? Guk beti esaten dugu berdintasun esparrutik hau emakumeak postu horietan egotea eta justizia sozialarekin zerikusia duen zerbait dala, noski, argi dago, zuk esan duzu, emakumeak gehiengoa gara unibertsitateetan, baina gero lan merkatura goazenean,
hor dago arrakala, hor dago emakumeak ez garela goi postuetara heltzen, eta hor lanketa bat egin behar dugu, eta emakume horiek postu horietara edo espazio horietara txartatzeak, horrek aukera ematen dugu, eta esan dodan bezala bikaintasunarekin lotuta dago, gainera ez dugu guk berdintasun esparrutik esaten, baizik eta ekonomia esparrutik behin eta berriro esaten ari dira, hainbat txosten egin dituzte, frogatuz, emakumeak eta talde dibertsoak osatzen direnean, emaitza hobeagoak lortzen direla. Atzo irakurtzen nuen bankuek ere mailegу merkeagoak ematen dizkietela, nolabaitera aniztasun hori daukaten enpresei, beraz, esan dute mundu ekonomiko hori ere horretaz konturatzen hasi da. Baina berdintasun planak ere badira, orain arte 100 langiletik gorako enpresei sartzen zaizkienak, eta gaur da nik oso espaldi manago 50 langiletik gora ere dituzten enpresek berdintasun planak egin beharko dituzte. Balorazio bat eskatuko dizut, txertatzeaz edo implantazioaz. Nik esango nahiko apala dela iruditzen zaiala, 1000 enpresatik 317 komunikatu dituztelako Jaurlaritzaren baitan behintzat, agian ministerioan gehiago izan ditezke, baina hori da daukagun datua. Eren batek edo komunikatu duelako 100 langiletik gora, indarren dagoen legearen arabera, 100 langiletik gorako enpresetan berdintasun planak. Eren batek. Beste dierenak, zertan ari dira ba? Bai, hor ibilbide bat dago egiteko argi da garbi ez. Egia da emakundetik aspaldi gaudela horrelako berdintasun planak egiteko diru laguntzekin eta hainbat enpresei laguntza eman diegula berdintasun plan horiek egiteko zeren eta diagnosi bat egiten da, horrek aukera ematen dizu plan bat egiteko eta helburu zehatzak finkatzeko berdintasuna lortze aldera, baina egia da oraindik asko dugula egiteko enpresa guztiek eta gaurtik aurrera 50 langile baino gehiago dituzten enpresa guztiek diagnosi plan horiek egiteko eta behar den tokian registratzeko, ez? Oraindik badugu bidea egiteko eta zentzu horretan nik esango nuke emakundetik 80 hamarkadatik hasi ginela enpresa munduan lan egiten ikusita ezinbestekoa zela esparru horretan berdintasuna bultzatzea eta ordurik ona diru laguntzak martxan ditugu, enpresei zuzenduta berdintasun planak egiteko, sare bat ere sortu da, berdintasunan aurrera egin duten enpresa hoiek edo aitortza bat duten enpresa hoiekin, eta horre ikusi da asko eskertzen dutela elkarren arteko lana, zeren eta egia da enpresek zailtasunak dituztela, enpresak dituztela, horrelako neurriak aurrera eramateko, ez? Eta, soldat arrakalari aurre egiteko, ez dakit norbait postu baterako, norbait aukeratu behar danean, era neutroan egin alizateko aukera berdinak ematen emakumei, hor ibilbide bat dago egiteko, baina enpresek elkarlanean lan egiten dutenean, estrategiak identifikatzen dituzte egoera hauei aurre egiteko, ez? Eta, esperientzia bat ere izaten ari da sare hori. Landai Andrea, esango dut, ondo abizen ere. Bukatzeko, etxeko lana, Xabier Legarreta izango da bihar gurean, bera Eusko Jaurlaritzaren migrazio eta asilo zuzendaria da. Ukrainara behira ari gara eguna joan eta eguna etorri eta galtzabete lan izango du ziurrenera ere, Legarreta jaunak, eta harentzako galdera bat eskatuko dizu. Bai, nik esango nioke bera migrazio eta asilo zuzendaria den heinean, zer egiten ari diren genero ikuspegia txertatzeko euren migrazio planean adibidez, ez? Uste dut ezinbestekoa dela, kontuan izan da, emakumeak eta gizonek datozela gure herrire eta bakoitzak bere beharrak dituztela, ez? Eta hor genero ikuspegia txertatzeak aukera emango digula erantzun egokiena emateko. Beraz, zentzu horretan ea zer egiten ari diren edo ze planteamentua egiten. Halaxe galdetuko dugu bihar beraz Legarreta jaunari. Zer dio gaur emakundeko zuzendariaren agendak, gaur mobilizazioak elkarretaratzea arratsalde manifestazioak ere badaude Euskal Herriko hiriburu guztietan, ipar zein hegoal Euskal Herrian. Zure agendak zer dio, Landai Andrea? Ni ere arratsaldean egongo naiz hemen Bilbon, mugimendu feministak antolatutako manifestazioan. Uste dut, egunero lan egin behar dugula
berdintasunean aurrera egiteko, esparru ezberdinetatik, baina gaur aldarrikapen eguna dela. Eta gainera esango nuke, momentu klabe batean gaudela, ez da? Alde batetik, COVID-19ak eragindako krisiak, ondorio larrienak izan ditu emakumeengan, eta bestetik, lehen aipatu duguna, eskuin muturretik datozen diskurtsoak, berdintasunaren kontrako diskurtsoak, gero eta indar gehiago hartzen ari dira, eta uste dut gaur egun polita dela, egun berezia dela, ikustarazteko euskal gizartea berdintasunaren